Donostian Pakito, Etxebarrin Antxon, tertulia zaleok, hau bai da zorion. Gustuko ez badezu, martxa ta hor konpon. Gu astear bai goaz, nahi badezu egon. Antxon Alberdi, ze moduz? Aupa, arratsalde on. Ondo, ondo. Etxebarrin, eh? Bai, hemen gabiz. Betiko txokon. Bai. Aita ze moduz dago, ja errekuperatuta o ja... Bueno, bai, hor dabil, oin hobeto, oin dieta jakin batekin eta zaindu egin behar, baina, Bueno, bai, bueno. bueno, badoi pixkana. Goraintzi aitai, al príncipe. Aurreko batian Ulises entrevistatu nun aste hontan edo igoko dut, Ulises bakizue Bai. Danian jokatu zuna eta Mexiko kontuk eta bueno, el príncipe eta nola bien kontra jokatu zuen da hau eta bestia eta bueno, Pakito, ze moduz? Ondo, ondo, eta zorionak bertsoagatik, eh. Bai, gustatu zait. Bai. Ze Oso ondo. ze nota jartzeiak? Bai, ba, zazpi ba, zazpi terdi, zazpi, hola. Bueno, gero irea, epaituko dut irea gero eh? Ba. Bukaeran, botakoek zerbait eukikoek eta. Ba, gure artean, ba, pixka bat altu xamarra emango dugu, osea, gure artean. Bestiak jaisteko beste batzuk bazaudek. Pakito, galtzak bete lan, ez? Abil batea eta bestea, Berritxun, Gernikan, jode, laster, Munitxibarren ere bai, eta bueno, ez zaiz geatzen. Bueno, Berritxukua gonbite oso polita jaso nin, lagun on bategatik, aurreko urtean ere bai, eta hegoaldia kaskarra zegoen, hara juteko, baina, bueno, animatu ginen, eta pena merezi, osea, merezi izan zuen hara joatiak, zeren han sartzea, hegoaldia nola txarra zeon, ja, jendia goiz hamar sartu zan frontoia, eta ez dakit, larun bat, harmailetan 400 lagun edo horrela, eta ja lekuak, hartuta zeuden, haizean jokatzen, gaztetxuk, eskolako gaztetxuk, kiniela, binaka, haizean jokatzen, ez dakit zenbat bikote zian, ez, dozena erdi bat zortzi bikote, neska mutikuk nahastuta, berdin bazian bakarrik neska zianak, bakarrik mutilekoa zianak, nahastuta, eta, bueno, txoatzen, haidi begira, zeren han, Anttonek ederki daki, han badaude harri bitxi batzuk, datozenak, atentzioa eman zian aurreko mutiko batek txikia nola gelditzen zuen errebesakin, nola altxatzen zuen errebesakin, eskubila oraindikan, zera, indar askorik ez dauka, eta gero neska pare bat ere ikusi nituen, eskubilekin neska 12 bat urte hola, eta gero beste neska motza bat, han betaurreko duna, Javier Argoitian biloba, ez da? Ziara. Bai ez, bai errebesez, bai eskubiz, bueno, nola jokatu. Eta bueno, haiekin disfrutatu genuen, da gero, nesken partidua, iazko txapeldunak, Ilar, Arakistain, eta, osea, horretaz hitz egingo jo, Berritxukua Bai, galdetu nahi nion Antxoni, Berritxuko plaza aspalditikan, ba hori, jende asko eta pilpilean egon da, gora egin du azken urteotan, edo betiko martxan dabil eskola, kluba? Ez, bai, ume aldetik eta asko daukegu, ze Ondarrutik eta be ume pilo bat etorri die, berritsuarrak bertakoek be asko hasi die martxan, eta hori, pixkat Pakitok esan dabena, ez, neskak be bastante hasi die, mutilek be bai, eta aurreko nik izan, gaztienak zien, baina bai, bi kiniela jokatu zien ez dakit zien, sei bikote lehenengoen da bigarrenien zortzi edo, baina oso hori 10, 11, 12 urte arteko neska mutikoek zien. Egunero kantxa betia, nesken mutilekin? Larregi, bai. Larregi. Ahaztu zuen, arratsalde dana beteta, gure partidua jokatzeko iluntzien hasi behar, nik atzo eukin eban, partidu eta gabeko 10ak pasauen amaitu genduen. Zein dabil, Roberto Leku aita edo Bai, aita, aita. Aita oraindikan segitzen du, eh? Federauekin bai. Federau mailara artekoek kadete baino txikixeago dienekin, Ander Bilbao ibiltzen da. Ander Bilbao. Eta gero ja federauekin Leku aita. Ederki, bueno, ba, ikusi, bueno, esan diguzue, kriston ambientia egon zala Berritxun, armailak lepo, Pelotari ohi asko ere bai, partiduak bikainak, Antxon, neskek aurrena jokatu zuten, Iartek eta Araiek zean kontra. Zuen pixkat, Eta Amaian kontra. Nola? Lur eta Amaian kontra. Hori da, Lur eta Amaiaren kontra. Zer mozko partidua, Antxon? Ba, bueno, bai, partidu orekatu izan batez, bez? Hirugarren setera zan, nik uste dut partidu ederra izen zala, igual, Arai ibili zan pixkat flojo bukaeraldien, eskumaz hoi baino min gitxia eitzen, eta nik uste dut igual hortik dekantau zala, Lur eta Amaian alde. Bueno, eta gero, ba, mutilen arteko partidu importantia, potentia, Berritsuko Mastersak, Pakito, Erkiagak eta Aratzek, Aratz mutil gazte bat, bertako harrobikoa, ez? Oso jende guztiak, hitz onak besterik ez dauzka Aratzi buruz, Urreisti eta Lekeren kontra. Bada zerbait, eh? Bai, nik, ba, osea, aurreko podcast batian Josu Atainek hitz egin zuen Aratzi buruz eta esan zuen, hor pelotari handi bat dagoela hor atzian. Markinan pixka bat, jaisten dela, ohituta Berritsun, da gero Xanti Olabek ere esan zuen Berritsun, da Berritsun jokatu esperan, da esan zuen hor onenen parean ibiliko dela. Da nik, jode, naukan ikusteko gogua eta kantxaratu zan bezain azkar kontuatu nintzen ikusi ja nula. Aurreko urtean, finalen eunian, jokatu zuten eskolakuk eta atzian jokatu zuten Aratzek eta hor ziren lehengusua, uste dut Amets izan ziala. Jokatu zuten. Nik uste dut anaiak, bere anaiak, Inarri jokatu dela. Anaiak, 14 eta 15 urteko Bai, anaiak. Aratzek 15 urtekin, da nik uste, jode nola ematen dion. Dako, hor, atera zan bezain azkar, kontuatu nintzen aurreko urtean ikusi ja nula. Eta espektatiba handia bea ikusteko, eta, bo, osea, txapo, osea, bikain, oso bikain, oso seguru, pelota txarrak, harrapatuz, bai ezker paetian, bai atzeko erebotian, eskubila ez du, osea, beste munduko gauza, saiatu zaran bi pareta bat, egin zuen, eta kantxan erdia eta eskubila ez du, baina errebesa, bizila, elektrikoa, hankak azkarrak, oso ondo moldatu zan, Aritzekin, Aritzen, agindua oso ondo betiaz, eta Lekerikakin, eta Lekerika on bat ikusi genuen, seguru, eta parez pare, ez zan, han alderik ikusten. Osea, ne lagun batek esan zion bezala Aritzi, brometan esan zion, gaur ez de bentajik eman atzian, eh? Gaur atzian bentajik ez dek eman, zergatik parez pare haitu zan, Lekerikarekin. Eta oso ikusgarria. Partidua izan zan, partiduak izan zituen askotan esaten duguna, aditu, pelotari horiak, sasi adituk, outsiderrak, batek, bilatzen du, ikuskizuna, beste batzuk, entretenimentua, beste batek emozioa, beste batek kalidadia, eta niretzat partidu horrek osagarri guzti horiek izan zituen. Osea, lehenengo jokua, izan zan oso parekatua, iritsi, claro, badakigu Berritsuko frontoia neskentzako oso egokia eta mutilentzat ez hain egokia. Huekuk eta ez die egiten, piloteua gehiago egoten da, baina pelota bizi ibiltzen da, bizi etortzen da, eta izan zian tanto batzuk oso peloteatuak. Eta iritsi ginen lehenengo jokun, 14. 14 iritsi ginen, eta izan zan tanto aregatik bakarrik merezi zun frontoia jutia. Zergatik 14, errebote zail bat altxa zun, Lekek, gero beste pelota bat xarien kontra Erkiaga edo nola hala altxa zun, ematen zun bukatuko zela, segitzen txapagainak altxatzen zuten, eta gero ja etorri zan, Ispasterreko maguan delikatesena. Errebotia, errebotez, errebesakin, zabalea zabaldu zun, da 15-14. Eta hori lehenengo jokua, ia Antxoni ze iruditzen zitzaion, edo lehenengo jokua. Antxon, Aratz aipatzen ari zarete, goraipatzen esango nuke, pelotari handi baten atarian gaude, nola ikusten dekik, hainbeste ordu eta kantxa eta bai kanpotik eta barrutikan,. oso ondo ezagutuko dek. Bai, bueno, a ber, etorkizunien zer izango dan, ez zileike jakin. Egixe da Berritxun jokatzeko oso preparatuta dagoela, ze fisikoki oso mutil gogorra da, 16 urte daukez, baina, bueno, futbolien igez arte Eibarko atezaine izen da, hor kategoria txikixetan, eta, bueno, ba, fisikoki bastante garatute dauen pelotari bat da. Ez da oso altue atzelarixe izeteko, baina, bueno, Berritxun gaur egun, sobran heltzen da, errebesaz, danera heltzen da, kantxan asko ibiltzen da, eta errez jokatzen dau, pelota asko sartzen dau be bai. Egixe da Pakitok esan dauen modun, eskumie badaukela nun hobetu, eta ondo aitzetu dauen modun, bai Santi eta bai Atain, aipatute, egixe da fronton luzien ondinok, ba, rodajie bida dela, partidu jokatzi bitxule, ze, ba, bueno, Berritxune askotan pasete jaku, danoi, errebesa, ba, igual pixkate motz haue gatzeakule, eta gero kostau itxen dala fronton luzera jutzi, eta bueno, ba, gaur egun, profesionaletan izar bat izateko, ba, Gerniken, jokatu bizu ondo, San Juan de Luzen jokatu bizu ondo, eta horrek fronto oso luziek die, eta ba, erakutsi bida, baina, bueno, 16 urte daukez, ez jako beze exigidu beste munduko ezer izetie, aurten, liga, Berritxun izenien Liga Vasca jokatzen dabil bera nagusi mailan, ohorezko mailan, Arrasatekin batera guia veteranuok alde batera kendugaz eta eurei aukeri emotzegu, eta bueno, ba horrek dabe proba on bat, ez, ikusteko benetan gaur egun afizionau mailan behintzat, ia gorengo puntan dauzan edo ondino plana daukien aurretik. Kantxa luzean ikusi dek jokatzen? Bai, Markinen eta jokatu, ikusi jokatzen, da egixe da, bera juvenile da, lehenengo urteko juvenile da aurten. Eta igez kadeti izen da juveniletan jokatu ban urte zuen, eta bai, juvenil mailan oso ondo ibili da, badauz hortik bikote juvenil on batzuk, eta bueno, eukitzu ez partidu gogorrak, baina bai, juvenil mailan ikuste zan, atzelari onena bera dala, eta berak izaten jarraituko dabela, baina bueno, salto hori emon dagoen ja afizionauetara, eta a ber hor zela moldatzen da. 15 eta 14, 15 eta 13 bukaerako emaitza esaten ari zareten bezala, ikuskizuna gainezka, Antxon, bigarren setean ere, bigarren jokoan ere bai? Bueno, nik uste dut, bigarren seta igual, hotz xamar hasi zala, egixe da, Pakitok ondo azaldu den modun, 14unako tanto hori, nik seguramente azkenengo urteetan ikusiten tantoik onena izen zala. Ez bakarrik amaieri gaitxik, amaieri izan, lo más, baina tantue bera Berritxun, Pakitok oso ondo azaldu, Berritxuko frontoien profesionaletan beste abiadura bat igertzen da, ez da, Gerniken edo Markinen ikustuzune, askoz be bizi da. Pelota asko sartu den, pelota gatx asko, lekek rebote oso gatx bat eruan, Eñautek ipareto bat bota ban, emote bana tanto zana, Aritzek sarera heldu eta gelditzu behin barik erune iban. Gero defentsa lanei eta azkenien barru-barrutik kostauaz kriston zabaletu dotan, inok ez gendun espero eta frontoie lertu izan. Oso tanto nekagarrixe be izan, orduan bigarren zeta hasieran nik uste dut nahiko hotza izezala, eta be bai eragin bala, zeta hasieran Aritzek eta Aratzek, aldetxue lortu ben. Markagailuek kontrolaute eruen bigarren set osuen, eta horrek be emozio falta pixkat, emotzen egixe da amaieran, ez dakit, 14 eta 10 jutetik, ba, 14 hamairure gerturatu zile, baina, esan oso arriskuen ikusi Aritzen eta garaipena. Muturreko kantxak dira, Gernikakoa eta Berritsukoa, errezagoa izango al da, kantxa motzean ikuskizuna eskaintzea luzian baino, aipatzen ari gara azken asteotan, ba, Gernikan ez degula partida osorik ikusten, ez? Tanto bikainazkoak bai, baina, asebetzeko moduko partida bat esateko, hor, aipatu ari zareten bezala, ez? Lehenengo azkeneko tantu hori eta, kantxa, claro, muturrak daude, ez da, Antxon? Bai, a ber, oso fronto ezberdinak die. Nik pentsatzen dut Gernikeko frontoiek be emoten dabela beste ikuskizun mota bat, ikusteko aukeri, ez? Nik uste dut frontoi baten edo bestien ikusi ligen espektakuluek ezberdinek diela. Berritxun abiadurak nabarmentzen dau, Pakitok esan dauen moduen zule topetik gatxa hau da, orduan igual errematie be, ajustau hauek izen behar die eta tikitaka hori, gehiago ikusten da. Gerniken aditu, ba, bueno, peloti ulertzen da berantzako eta ba, beste era bateko joko bat jokatzen da, beste zuluek bilatzeko beste Era bat da, errematiek guztiz ezberdinek izen ahal die, baina han be, nik uste dut espektakulo ikusi leikela. Egixe da, aurten Winterrien niri tokau bat zen partidutan behintzat holan partidu bete-beterik ez dala egon, baina nik pertsonalki uste dut hori ja, igual bikotiek ez dauzelako oso orekatute eta gaur egun dauzen pelotari xepe Aritz kendute eta besteen bat, errematera be ez di asko ausartzen, orduan horrek be uste dut eragin, zuzena daukala. Pakito, aditu baten aurrian gaude, Antxon, esatari, pelotari oraindik, aurreko astian, eztabaida handi xamarra egon zen Gernikan, ez, hirugarren setaren bukaeran, Urreisti eta Lopez zean kontra, zeintzuk ziren, orain Goitia eta Lekerika. Goitia eta Lekerikaren kontra, saskian barruan punpa egin ziola, bote egin ziola, eta hor 7 bat minutu egon ziren bai edo ez, eta telebistatikan jarraitu genuenok, ba, bueno, esatarien azalpenak entzun, irudiak ikusi, baino bertan zeudenek agian ba nahiko nahasmena, Pakito, VAR edo zalantzaren txokoa beharrezkoa da? Nik zea pixka bat, egingo nike historia nola izan duan VAR, igual VARren ibilbidea azkeneko hiru edizio hauetan, ezta? Hasieran, bueno, zenbiltzan kantxan bi epaile, eta jarri zuten zalantzaren txoku edo hori jarri zuten. Joan dala, hauxe da, joan dala 2 urte. Osea, hirugarren Winterren hirugarren edizioan jarri zuten. Eta orduan guk ere kritikatzen genuen falta eman duen edo ona eman duen epaileak gero bea jun behar zula ikustea. Eta orduan subjetibitatea sartzen zela eta hor beste norbait behar zula. Egon zan orduan ere partidu bat Johan Lopez jokatzen zuten, ez dakit, orduan ez zeon, finalerdiko ligaxkarik ez zeon. Eta ez dakit izan zan finalerdiko partidua, agian izan zan Goiko eta Lekerikan aurka. Egon zan pelota bat, zera, pikabete bat edo eta Lopezek utzi zuen pasatzen, eta ontzat eman zuten. Eta Lopezek esaten zuen belarria jo zuen, da beak entzun egin zula, kontrakantxan jo zula edo gutxienez txapa. Baina ez zeon irudi onik, ez zeon irudi onik, eta ua gelditu zan, holaxe, bertan behera. Ta gero, etorri zuan, hor Durangoko lauko finalean egon ziran hor zea erabaki batzuk, hartu zianak eta hoi, joan dala, duela urtebete Antxonekin egon ginen podcasten da horretaz hitz egin genuen, egon zian erabaki batzuk, gogoratuko duzue nola Erkiagak azkenean partidua bota egin zuen. Partidua bota egin zuen, horrek baldintzatu egin zuen, partidu haua, orduan finala ere bai, baldintzatu zuen, ez zuen finala egin jokatu. Eta orduan, erabaki zuten aurreko urtean barra egitea beste epaile batekin. Segitu zuten kantxan bi epaile eta Antton Alberdi jarri zuten zalantzan txokuan. Horretaz hitz egin genuen, da gu poztu egin ginen, da esan genuen, bueno, Antton pilotaria, esataria, epailea ere bai, irakaslea ere bai, eta orduan ezaugarrik, ona zauzkala, eta efectivamente hasi zan bera. Eta gero ere esan zigun, berak ofizioz parte hartzu, parte har, har, zera, ikusten bazun zerbait zalantzako ofizioz sartu altzela, eta hecho sartu zan, behin baino gehiagotan sartu itzen, ezta? Sartu itzen, eta hire arrazoia azalduken, hire figuran jarri epaileen gainetik, gero ik zerbait ikusten bauen zalantzan ez sartzeko itxurik ez zaukala. Eta holaxe izan zan. Eta izan zan partidu bat, Ladutxe Mantxi, Urrutia Baske. Eta orduan ere hirugarren jokuan launa. Launa. Eta Baskek boti egin zion sextun, baina kantxako epailek ez zian, konturatu. Eta bi pareta bota zuen, da partidua bukatuta. Baina, Ladutxe eta Mantxik, eskatu zuten barra, eta efectivamente, altua. Eta claro, orduan, ez, barra baliogarria izan zen. Ba. Orduan, barkatu Pakito, Bai. Ladutxe eta Mantzi ez ziren ohartu. Ez ben Ez. eskatu, ni ofizioz sartu nintzen. Ofizioz sartu nintzen. Ba, oraindik, osea, esaten duguna, ofizioz sartzeko ahalmena, eta, claro, Ez baitzan kontuatu, partidua jungo zan Urrutia eta Bazkentzat. Hori justua izango zan, niretzat ez. Edo ofizioz sartzeko aukerarik izango ez banu. Hoi da, hoi da. Eta orduan, ez zan justua izango. Agian finalera agian sartuko zian Urrutia eta Bazke, baina sartu zian Laduche eta Mantxi. Eta justua izan zen. Gero, aurten gertatu da ere, hau, ez da gauza bera gertatzia. Lehenengo jokun, edo bigarrengo jokun, bost goazela, edo bosgarren tantoan seigarren, hirugarren jokun launa goazela. Hau, launa goazela, partidua erabakitzen du. Eta hori gertatu da, aurreko batian ere uste dut, Olaran eta Gorkan aurka Erkiaga Ibarluzea, hirugarren jokun launa eta Erkiagak ikutxu otezun edo ez otezun ikutxu. Eta, claro, badago zenbat buru, hainbat aburu. Badago jendea esaten duna, fuera barra. Eta nik esaten dut, teknologia egonik, hori baliatu egin behar dela. Orain, hutsunea daukala, eta agian baliabide gehiago, ikusten dut, botia egiten dunean, nahiko ondo ikusten dela. <clears throat> Barren bidez, nahiko ondo ikusten dela, orain dagon arau horrekin, uztailetik kanpo ateratzen bada pelota falta, hoi demostratuta dago. Orain, zailtasunak izaten dira, ikutu du edo ez du ikutu du. Noski, ikutzen badu bete-betian edo gehixiotan norabide aldatze baldin bada, barran beharrik ez da, zeren kantxako epailea konturatuko da. Baina, gero beste gauzat, aurten hor, Aitzol Gallete Beitian elkarrizketa atera zan, astelehenian, eta esaten du berak ofizioz ezin dula, erabaki, ofizioz. Eta aurten hiru epaile daude. Hiru epaile bat gehiago, orduan, aurreko urtetik honea gutxienez aldaketoi egon da. Nik ez dakit, hor, ni zera, barra ikusten dut, injustizia batzuk konpondu diala, eta lehen esan dugun partidu hori. Claro, orain, ohango hontan gertatu da, argi eta garbi, Lekerikai bote egin ziola, argi eta garbi. Gero beste hori oso erabaki joi hartu zuen, da hori errespetatu beharra dago. Bai, Antxon, egon nintzen hor, hire arduraz, hire ardurapean Zalantzaren txokoa, barra, aldatu egin ditek, orain beste bat dago, Gallete Beitia, hori nola izan da? <clears throat> Bai, bueno, nik igez, Pakitok ondo azaldu den moduen, igezko lauko final aretan, Erkiagakin pixkat, polemika hori egon zanien eta niri deitu iostien, denbora bat, hoi zela ja pentsetan, holako figura bat edo ipintzi, komenigarri zala, epaileek laguntza bat bibela, ze, bueno, konsiderete bela, epaileek akats batzuk eitxe zituela, bueno, azkenien, danok itxu akatzak eta paseten dien gauza di, eta bueno. Claro, niri deitu zienien, gelditze zien, ez dakit, 10 egun edo winterra hasteko. Nik, E T B-ko esatari moduen, nik winterra esatari eitzeko nengun, eta claro, pixkat, harrapausten, shock baten, ez, eta bestetik ez behar azaldu nebala. Esan otzen, bueno, itxi dezu 24 ordu pentsetako, nik buelta bat emon otzen, da, bueno, ba, claro, pelotari xebe bana zenez, eta, ba, bueno, ba, ardura pixkatekin, ba, esaten da, jo, niri erraminta hau, egoteko aukeri eskainiko bastien pelotari moduen egotie nahiko neuke. Eta gainera gentozen, egoera batetik, eta bueno, E T B-k pegarik ez ban ipini, eta itxi erabaki gendun. Hasieri nahiko zaila izan ze ez geunkizen oso argi be, ze, claro, esaten dut, 10 egun lehenau ez haustien eitzeko, baina ez gendun ez behin, ni heldu nintzen urriko azkenengo astelehenera ara, eta ondiok ez genkixen ez da zelan funtzionau gendun. Da Pakitok, ondo azaldu den moduen, ba, jo, nik esaten notzen niri, gainera eureko lan saldute ez haustien epaien gainetik egongo nintzela, ordu, claro, nik esaten eban, hasieran esaten zuten, ez, ba, bikote bakoitzak, set bakoitzien, behin eskatu ahal dau. Bai, baina, jo, ni hemen banau, eta zer pasau dala ikusi baot, eta pelotari ze konturitzen ez badie pasetan lagakogu, ez dauke zentzurik ni hemen egotie. Baliabide hori daukezu eta ez dut erabil. Orduan, ba, bueno, onartu ostien hori, Eta holan funtzionau gendun. Eta, ba, bueno, ja gero esperientziek emototu pixkat, ba, zelan funtzionau zeinken edo ez. Nik gabezi batzuk ikusten itxun, ba, geun bezala, ba, hori, ba, peloti uztaixaz ikutu daben edo ez jakitxe oso gatxa zala, nik audioa eskatzen eban, ze pelotarixek peto batekin jokatzen dabe euren audioa entzuteko eta grabetako, baina, claro, esatu eztien ezin zala garbitxu bakarrik euren audioa nik eukitxe. Ordun audio tipe ezin ginen fixau. Irudixek argi gelditzen da, ez dala argi gelditzen. Ordun nik ja winterra amaitzen zoien einien, eta semifinaletako esperientzia horrek ba, pixkat laguntzen dauz, azkenien nik winterra joatzen den pelotari danekin harremana dauket. Eta ene ba nahi bez, inoaz haserretzeik, o inor niaz haserretzeik, ez bintzete voluntade txarra ibili nintzelako, baina bueno. Eta orduan nik erabakixe argi neuken nik aurten ez nebala barra eitzen, jarraitu nahi, ba, ez neukelako segurtasunik erabakixe hartzeko, baliabide danak edukiko nitxunik, eta ba, ez neban nahi sartu pixkat, holako, ba, aurreko astien, gertatu zan, folloietan, ez? Nik winterra amaituteko itxain neban epe bat, pentsetan enpresian aldetik, ba, balorazio bat edo ingo gendule, edo, ba, bueno, esperientzia zelan jundan edo pixkat, komentauko gendule, baina nigan inor esan etorri galdezka ez ezer. Orduen ni ja aurte, bueno, 2025eko uda bukaeran ikusten ja winterra badator, hemen inogok ez dau ezer esaten, ez do nahi azkenengo egunen arte egon, Donostiko Final Fourra hasi aurretik, nik, zigorri izan otzen, ba, bitxo, nik aurten ez dut nahi hau egin, eta nire argumento danak prest erun nitxun, baina ez dut eskatu. Osea, ez dien eskerrik asko sasoz abisatzearren, eta listo. Oh, vale. Ba, bueno. Esan duten, ez dakit aurten ze asmo daukezuen, baina nik ez dut nahi. Ba, vale. Eta, ba, bueno, horretan gelditzu zan, eta berriro joan nintzen urriko azkenengo astelehenien aurten esatari moduen, eta nik enek izen barrik egongo bazan, eta egongo bazan zeinekin biban. Nik nire buru eskaini neban nire iritzi emoteko, incluso, ba, pertsonan bat edo beste, gomendatzeko, baina inok ez duzten ezer galdetu. Eta, ba, aurkitu nintzen, ba, itzol eguelan. Lehenengo egun horretan, be bai konturatu nintzen, aldaketak ego ziela. Nik igezko winterrien mikro bat neuken, nire erabakixe azaltzeko publikoai, kamera bat neuken E T B-ko emisioen agertzeko, eta erabakixek, emoterako orduen foko bat pizte jaten. Orduen fronto zuen niri begira gelditzen zan. Aurten holakorik ez dago. Aurten epailek zuzenien kantxako epaia zeitzen dugu erba, euren arteko konversazio bat da hor, eta ez da zelako azalpenik emoten. Publikoek ez daki ze erabaki hartu dan, bakarrik daki tantu zeinen alde jauzi dan, eta listo. Ni prest dut hor atzera pausu bat egon dala, ze aurrekoen gainera nien nintzen frontoien egon, hori gertatu zanien, ze txaten toketan, komenteti eta ba, nintzen jun. Eta hurrengo egunien euskitzek deitu osten. Martitzen goixen euskitze deitu osten, da, ba, a ber, ze iritzi neuken galdetu osten, da besti, da esazten berak faltan botate bala, ja ez bakarrik telebistara begire, baizik eta frontoien egozien 2000 pertsonentzako, zein dan erabakixe. Jentie frontotik urte izan, eta ez dakit. De hecho, nik gaur egun ez dakit, zeinok ez dago azaldu, barreko epaile ez paban lekeren boti epitau, edo inautek ikutu bala pitauan. Ez dakigu. Ez dakigu. Eta hori ni prest dot atzera pauso bat izen da. Bai, begi bistakoa da, informazioa ematea publikoari ezinbestekoa da, hik egin nuken bezala iazko urtean, ez? Figura azaldu, entzute zala, hori publiko gutxienez jakin dezatela zer gertatu dan. Hori, kirol modernoetan, Estatu Batuetan da, hori lehenengo gauza da, ez? Epaileari entzun egite zaio, jendeak badaki zer gertatu dan, lehenguen gertatu zana, neri, claro, etxetikan, ba, bueno, ez diozu tankera, hola, bat-batean ez da, ez zea konturatzen hau ze letxe pasatu nahi da, baina benetan ados nago atzera pausua, eta zer esanik ez, bertan egon zirenentzat, zeren hor badakit bakarren bat, frontoitikan irten edo etxera joan da jakin gabe, telebistaz berriz ikusi gabe,. Zer gertatu zan, ez? Azkenean erabakia zergatikan epaile irabazlia zer izan zan, da galtzailea Pakito, Antxoni entzun da atzera pausua. Bai, atzera pausua eta nik ere zea aurreko aste honetan astelenian eta Aitor Albizukin da horietaz da hitz egiten da beraiekin sentsazioa izan zan aurreko urteko azalpen horiek falta ziala. Orain, bakarrik izan zuten, ba, pantailan ikusten zutena. Pantailan ikusten zutena, ETB-ko pantailan errepikapena ikusten zutena, eta nik uste dut, han, pentsatzen dutela, ba, bueno, Lekena boti egin ziola. Lehenengo toman ez da ikusten, baina beste toman ikusten zen bigarren gun, ez da. Baina azalpena eta jendia, bueno, eta hau, esat, pues, nola markagailua ibili izan, alde batea eta bestea, nonbait epaileak aurrena, markagailua eman zion, da, markatu zuen, osea, leken falta, aurrena eman zuen, ba, 5-4, osea, Goitia eta Leken alde. Gero, osea, jauzia edo botia ikusi zuenean, beste aldea. Eta jendia orduan ze gertatzen da, markagailu alde batea, bestea. Eta na, pinganillotik beste, osea, Aitzol Gainete Beitiak, ze erdiko epaileai ematen dio agindua edo bere iritzia edo bere irizpidea. Orduan hori egon zan, aurreko urtean esan dugun partidu hortan, Antxoni kosta egin zaion azalpena ematea, izugarrizko burrumba jendian, eta claro, esan duguna, osea, hirugarren jokun launa partidua erabakitzen da, osea, eta aurrekoan, komentatu genuena, Juan Ignacio, eskerrak apusturik ez zeola, ez zeola trabesarik, bestela jendia hasiko zan, bueno, boletu puskatzen eta aulkik puskatzen ere bai. Orduan, atzera pausua bai, orduan, ikusita ze gauza gertatu diren, neurrik hartu beharko dituzte. Neurri, beste gauza bat, nik esaten dut, osea, bai, araua uste dut dagola, joku bakoitzean eskatu ahal dula, osea, bikote bakoitzak, eta epaile beak eskatzea zalantzazko txokoa, berak ikusi badu zerbait zalantzakua, eta berak eskatzea beste kiroletan, beraiek eskatzen dute. Ni, Pakito, iruditzen zait hiru epaile daudela aurten, ez? Aurten da lehenengo aldia, ez da? Bai, bai. Betidanik hala ezagutu dugu, eta normalian kantxa osoa oso ondo kubritzen da, ez? Gero akatsak, egoten dira, ba, gizakiak garelako, eta akatsak hor egon dira eta egongo dira. Baina lehengo astekua ikusita, atzera pausua nabarmena da, iaztikan aurtengo sistema honekin, zalantzan jarriko nuke VAR bera. Azkenean, epaileek erabakia tita ematen baue, kale edo bale, aurrera dijoa. Hori horrela ezagutu dugu. Teknologiak laguntzen du, baina teknologia ondo erabilita, ondo zuzenduta, arauekin, ez hor nahasmena, sekulako saltsa, eta gero, aipagarriena nere ustez, publikoari azaldu egin behar zaiola. Eta horre, hire irudia, Antxon, ez zan oso egokia izango hiretzat, baina guk behintzat eskertu ite genuen, horre autoridade bat, ez, ofizioz edo, esatia, bueno, ba, pedagogia egiten da ere bai, baina aurtengoa, nik, ia errotikan sistema bera ez bada aldatzen, ez badute hobetzen, esango nuke hortarako hiru epaile esaldiarekoak. Nik, Bai. Nik, azalpen txiki bat bakarrik. Nik, neuken proposamenetako bat zan, nik argi neuken nik enebala nahi hein, ba, bueno, azalduteko horregaitxik, nik, nigana etorri bazin galdetza, zelan eingo zeunke ez dakit zer. Hangoiko figuriek ez dau komunikatzaile bat izen biher, ez da beste munduko ezer bier nire ustez, eh? Nire ustez bidan epaile bat, irudixek aztertzeko gai dana, eta horretarako nik uste dut epaile danak diela gai, eta nik eingo neukena zan, hango epaileek egin bidaben komunikazio bakarra da, futbol amerikarrien eitzen daben moduen. Hiru gauza esan ahal duzuz. Hiru esaldi bakarrik esan ahal dutzu. Kantxako erabakia mantentzen da, kantxako erabakia aldatzen da, edo, aldatzen da, esan da, edo ez dau evidentziarik, kontran eitzeko eta mantendu egiten da. Da, o se confirma, Se mantiene Sí. o se cambia. O se cambia. Listo, eta ez daukezu beste azalpenik emon biherrik. Zatozu, ba, irudixek ikusitxe, kantxako erabakia mantentzen da. Konfirmatzen da edo aldatzen da. Eta listo, eta azaldute da, publikoek enteraute emoten da, eta kumpli dozu, bete behar hori izan daigun. Nik ez azalpen gehiago emoten eban, ba, bueno, ba, lehenengo urte izalako, eta, ba, bueno, ero esperientziaz be, beti be, hobekuntzak ikusten zoizelako, eta esaten duzu, joe, ba, bueno, ba, hau holan igual hobetu ahal zan. Nik uste dut nahiko dala, eta edozein epaiek egin ahal daben lana da. Baina, ba, igual itxaku okurri du, edo holan eitxe erabaki dabe, eurek jakingo dabe zegaitik. Hori da. Entzungo al dute dakitenei, pentsatzen dut. Bai. Pakito, alde batera utziko dugu puntu hau eta sartuko gea partidaren gainean. Anaiek, Johan eta Gorkak, Barandika eta Baskeren aurka. Hiru jokotara, istorio desberdinak, joko bakoitzean. Bai, osea, lehenengo jokuan, Gorka hasi zan failatzen, lehenengo hiru tantotan hiru pelota fallatu zuen, eta zioen, fallo handik izan zian, eta nik ez dakit, aurrekoan esan nun, ez dakit, hauek anaia bezala, bikote bezala, anaiak izanik bikote bezala sumatzen duten. Eta aurten jokatu zuten, estreineko egunean, urriko azken, astelehenean, jokatu zuten Goitia eta Leken aurka, eta favorito zian, teorikoki, ze gainera Goitia zetorren Mailiketik, eta bi jokotan da ez zuten, partido ikusgarria egin ere, osea, beste, beraiengan beste espektatiba batzuk, dauzkagu, eta gainera elkarrekin jokatzen zutela, denak gogoratzen gea, han iparralden duela 3 lau urte, lanak, eta ez dakit irabazi ez ote zioten egin Goiko eta Lopezi, eta hola, eta gero beraien ibilbidea, eta aldiz, gero beste bi partidu jokatu zituen, Gorkak Olaranekin, eta justuago, eta partidu hontan, fallo ugari eginez, ez zan partidua oso distiratsu izan. Ez ziran egon, bueno, badakigu ez ziren, ez ez direla errematatzaile petoak, Barandikak ere izan sakia ez zion asko kentzen Johanek, aukerak izan zituen errematatzeko eta ez zuen errematatzen. Osea, atzea kargatu zuten, hombre, ikusi zuten fallu antzeola, Gorkakin falloa, eta, ikusten nun, Johan, 10. kuadroa, hamar terdira juten, hau, eta, bai, baina emozioa egon zan hemen ere, hiru jokotan, 14 partida jokatu dira, 14 partida jokatu dira aurtengo neguko txapelketa hontan, eta 14tik 7 joan dira hiru jokota. Eta 7 horietatik bost partida bukatu dira 5-4. Bestia 5-3 eta hau, azkeneko hau 5-2. Orduan, esaten duguna, ikuskizuna, emozioa, kalidadia, orduan, hirurak edo lau osagarri horiek dena batera, eta hemen esan izan du ikuskizunarik, egon zan emozioa, eta kalidadea, de, bueno, tanto politxa batzuk egon ziren, baina fallo handik ere bai. Eta bigarren jokoan, pixka bat asentatu ziren, da, ja, da, zen, bueno, pues, gainentzu zan, hauek pelota ez zuten aldatu, osea, Johan eta Gorkak, zergatik, pentsatzen zuten nekatuko zutela Baske. Eta Baske nekatzeko pixka bat eman behar da, Antxon, Pixka bat eman. gainetikan bezperan edo Daniatik etorrita horrek ere ez du laguntzen, ez? Gehitu ez behintzat, beti kalterako da. Ik nola ikusi uken, partida, Antxon? Bueno, bai, a ber, nik pentsetot, bidaiak obviamente ez dau laguntzen, ordu aldaketi eta bueno, gorputze ba beti ezberdin da, baina nik pentsetot, eragin gehiago euki bala frontoi aldaketiek. Zuk, ondo ezautuko zu Daniako frontoiek, gaur egun oso pelota bizixekin jokatzen da, labur hau be bada, eta joko estilo oso ezberdina da. Ixe gehiago urratzen da Berritxun jokatzera, Gernikan jokatzera baino. Orduan nik pentsetot. Horrek igual eragin gehiago euki bala, ez ziela oso ondo moldatu, batez be Gorka lehenengo set horretan, Gernikeko frontora, ez? Gero, ni bat natoz Pakitok komentatu dabenaz, nik uste dut anaixak bikote moduen ez dabela ondo ezkontzen. Egixe da, guante de oroko final hartan, Goiko eta Lopezen kontra hirugarren setien 5-4 galduela, baina euren etxeko frontoien, Biarritzen, karakteristikak bezberdinek, Biarritz be fronto bizixe da, eta Johani hori, ondo jutako, baina Gerniken nitzako ez da bezumetan. Johan 10 terdire bajatziek Gorkai ez dotzen mesede eitzen, ze Gorkak berak jokatu bi dago aurrien, Gorkak 13tik ez dau ezer eitzen, orduan nik uste dut ez dabela ondo ezkontzen. Eta gero nik emisio aipatu neban. Aurten Johanek partidu bat jokatu dau, galdu iban, gero zoritxarrez lesionatu zan, Olaran sartu da bere partez, Olaranek bi partiduek irabazi ditu, Olarani esker semifinaleta sartu die, nik pentsetot Olaran etxen bizala semifinaleta etorri bi izan aurrelarixe. Nik ez dut hori erabakitzen, Johan etorri da, eta ikuste jakon, berak, erakusteko gogu eukela, irabazteko gogu eukela, baina bueno, ez zien gai izan. Bai, gainera horre sakerrestuan bote korridora behin da berriz juntzan da horrek ez du seinale ona ematen, ez? Pixka bat, atzelaia gutxiestea bezala da. Bai, nik gainera aipatu neban, lehenengo zakia eta bani zan, ni atzelari bixe banintzen, niri molestauko zean aurrelarixek erabaki hori hartzi, ez, ni nahiz bilatu lau terdixen aire, eta bota bi pareta edo bota dejada bat, eta amaitxu tantuean. Ez etorri behatzire bote korrido sartuta zer egin biozu behatzi kuadrotik, ez dakit. Eta bueno, anaixak die, eta igual berbain dauken zeo zer zan, ez dakit, baina, ez dakit, ulertzeko oso gatxa iruditzaten egoera bat zan. Konfiantzaren kontuk izango dira, ez? Anaiak izan da, beti erresagoa da beste bati egitea pentsatzen dut. Gero, ematen du ere bai, Barandikak eta Barandikaren, eta Baskeren estrategia sartu eta bota, eta sartu eta bota, eta sartu eta bota nahikoa dala. Azkenean aurkariek lehenago edo geroago galdu egiten dutela badakite, eta ez al diete estrategia horrek ematen aukera asko aurrera eta bate daki no, zenbateraino, zeren azken finean, dinamika kontserbadoreena, akatsa gutxiago behar bada, Barandikak bigarren jokoan eduki zituen aukera batzuk errematatzeko, eta hala ere atzea bota eta atzea bota, eta bueno, bukaeran partidua bukatu. Pakito, Urreisti, Gorka, hauek, kale asko egiten dituzte, galtzaile dira askotan, orduan, Barandikak nahikoa daka, bere joko sistema horrekin, ze iruditzen zaik? Bueno, claro, esan dek, Urresti eta Johan, bueno, Urresti, errematatu eta ausardia, desberdina zaka, Johanek ez zaukak, Urresti dakan, ausardi hori. Baina, ez dizkitek partidu asko jokatzen, oan esan daiteke Johan azken aldea jokatzen ari dala, baina kiniela jokatzen ari da, eta Anttonek esan duen bezala, Daniako frontoian. Orduan, segida batez, partidu batetik bestea, eta hau, eta bai, ikusten ari gea, izugarriko gauzak egiten dituzte, eta gero momentu klabe batzutan, igual fallatu. Urrestin, azkeneko partidua, zori gaiztokoa izan zan, hirugarren jokua bideratuta zaukatenean, sestua puskatu zun, da sestu berriakin, izan zan, izugarrizko alukeria izan zan, faena handia izan zan berarentzat. Eta ikusi genuen, probatu zuen lehenengun, ja engantxatzen ziola ikusi genuen. Bi remate, bi txapara, azkeneko tantua ere gora. Orduan, hoi izan zen suerte oso txarra izan zuen azkeneko partiduan. Antxon, suerte txarra, baino gehiago esperientzi falta, zeren Pakitok esaten duen bezala, lehenengo pelota, zesta aldatu zuenean, lehenengo pelota errebesakin frontisetikan gora joan zitzaion, eta hori ibili garenok badakigu eta ibili ez direnek jakin dezate, ze zestoak normalian, hori ez dula gora egin behar errebesakin, baizik eta, frontis erdira edo pelotariak botatzen duen lekura, baino nahi gabe gora joten danean, Horrek esan nahi du engantzatu ite diola, eta eskubiekin berriz pelota beheraka dijoa. Arrazoi hori horregatikan da gero bi erremateak txapara joan zitzaizkiola, ze nola ikusi gukenik, Pantxon? A ber, ez dakit, nik zure galdera honen erantzune lotuko eta aurreko galderiaz pixka bat, ez? Nik uste dut Parandika oso pelotari inteligentia dala. Nik bizi osoan jokatu dut, nire edadekoa da, eta kadetitatik jokatu dugu elkarren kontra, eta beti izen da oso pelotari inteligentia. Berak partidu oso ondo irakurtzen dau, badaki aurkarixetan zein dan puntu debile, eta hori esplotatzen dau. Askotan, atzelarixe izeten da, eta bueno, atzera jokuek kargau, eta arinago berandua, irabaziko partidu ez, ze berak fisiko oso ona dauke, pelota asko sartzen dau, eta lanerako bildurrik ez dugu. Semifinaletan daukegu zen beste aurrelarixekin konparaute, berak hor, punto eta erdiko aldie dauke. Egixea Johan igual ez dela hain errematatzaile, baina bueno, Johanen kontra sartzera ez dauke galtzerik. Berak beste edo gehiago sartzen dau. Eta gero Alex Goitia eta Inaut Urreisti bisek zaku antzerakoen sartuko nituen. Bisek bitxentzat ez, oso aurrelari arriskutsuek, edozein erremate eitzeko gai dienak, baina fiabilidade punto bat falta dabena jarraikortasun bat. Partidu baten, 13 egindako eta 2 galduteko ez ditu ez eitzen. Igual itxotu ez 15 egindako eta 9 galduteko. Eta mas menos horretan, Barandikak badaki berak irabazten urten ahal dabela. Erkiaga bat egongo balitz, hor arrisku gehiago luke, baina estrategia beti izango zen berdina, Erkiaga saihestu eta atzelari sei jokuek har dau. Berak bizi zuen nola jokatu dau, eta oso ondo joako. Gehiago edo gitxia gustatuko batzu, ikusgarriagoa edo gitxia izango da, baina lizitue da, eta funtzionetan dau. Orduan, nik bai ikustot finalera heltzeko bikote nahiko segurue Barandika eta Bazke, txapela irabazteko ez dakit. Ikusi biko da zein jeltzen dan finalera, nik ez dut ondino Urreistik eta Lopezek heldu ahal dabela finalera, ligaxkan partidu hori jokatu zan, eta Urreistik eta Lopezek bi eta huts nahiko erretz irabazi ben, orduan, bueno, ikusiko dugu, ez? Nik ez dut, estrategia horrek funtzionatuko zela. Eta pixkat, zuk bigarren iztezun galderiaz lotute, Inauten, bi akats horrek, ez dakit hainbeste nien hitzen ohartu nik telebistatik ikusi nean partidu hori, nien hitzen ohartu hainbeste zestiek engantzau itxoten edo ez, baina bai ohartu nintzen, ustot bigarren, jokaldixe zala, bigarren jokaldixen nahiko kantxarritxi kostau bat barrure botatzen dau txapara, aurkarixe Alex Goitia bi paretera zoien, eta leke heuen han errebotien, inklaute. Frontixen txapatik 2 metrora jota be tanto izango zan. Nik ez dut uste, hainbeste izez akats hori engantzetotzelako, baizik eta, aurrelari arriskutsuek dielako, arrisku asko hartzen daben aurrelarixek die, euren jokaldixek oso gustaute doiez, eta ez seguru. Barandika jokaldi hori izen baleu, txapatik 2 metrora joko leuke. Bigarren boti 7 kuadroen emongo leuke da tanto izango da. Pakito, sailkapena ikusita gauzak, estu daude, hor, irekita oraindikan, datorren astian Urreistik eta Lopezek Sorozabal anaien kontra daukate, hil ala biziko partida ia-ia, ez? Bai, bai, zatikan, hoi, bila daude puntu banakin, aberajea aldekua daukate Urresti eta Lopezek, eta Solozabal anaiak aurkakua, bi tanton aldea hola. Eta hor, biletakon batek, bi ta bat gelditzen bada partidu hori ere, igual matematikoki ez, baina oso, bueno, orduan bai katramilatuko litzakela. Hor, finalea sartu nahi duenak, hor bi ta huts irabazi beharra dauka, dudarik ez. Atzoko, osea, bueno, aste honetan, asteleheneko emaitzak, oraindikan txapelketari eman dio, oraindikan emozio gehiago. Izan bazan bi ta huts, eta baten baten lau hartu eta bestia hutsak egin gelditu, orduan tarte handixio, baina orduan pixka bat hor denak, tropela hortan sartu dira, bi bikote hirukin, eta beste biak batekin. Nor daki, ikusten ari gea, ezusteko batzuk eta txapelketa hontan, eta segi daitezela izaten, ezustekoak. Beti emozio hori gainezka, jendia disfrutatzen ari da, gehiengo batek disfrutatzen da. Holaxe egiteko. Antxon, beste notizi bat aste hontan irakurri duguna sare sozialetan izan da, ez dakit frantsesez jarri dute eta erdi-purdi bat ulertzen du, teknifikazio kontuak asko ote diren hor agertu dira bideotan, ba, iparraldeko buruzagiak eta gero Goikore tartean zen, horren gainean badakak informazioa edo? Ba ez, informazio zuzenik, bap ez, albistetan urte zana entzun eban. Nik badakit, 2-3 urte badaroiezela Donibane Lohitzunen, ez dakit Frantziako Federazioan bitartez edo, ba pixkat, entrenamento batzuk eta eitzen, ez dakit baliabide gehiago emoten batzien, ba nutrizionistak eta holan, hango pelotarixei, ez dakit ze puntura arteko, laguntzi edan, ez dakit hona, eramaneko ordezkarixekan egotiek hegoaldera hori ekartzeko, asmo dauen edo ez, nik ez dut, pelotari moduen, Berritsuko klubeko kide moduen nik ez dut ezer entzun, pelotarixei ez dut ezer entzun, hemen, horri buruz ez da ezer entzun, ez dakit, ezin azalpen gehiago eman. Hor, Goikoren figura, kirol zuzendaria bezala, ez da, dagoeneko zenbat urte dira, pakito 2-3 urte bai, jarri zutela postuan, bai, bueno, jubilatu, erretiratua, erretirua. Azkeneko bi ediziok. Bai, Antxon, Bai. somatu da hor, hobekuntzak, beharrezko pausuak, hau da, Ameriketan player development edo esaten deitzeietena, pelotariei, eta ari naiz ja goi mailan daudenei ere, laguntzen, hobetzen, coachak edo ensaio bereziak edo jarraitzen dugu, ba, betiko modun. Nik ez dakit, ez horrelakorik ezer egin badau, nik ez dauket konstantziarik, badakit, orain dela aste batzuk, Urrutia eta Del Rio txapelketan sartu aurretik edo beraiek zabaldu dela pixkat Del Riokin ensaio bat eitzen Gernikan eta holan, baina bueno, ez dut pentsetan, holan jarraikortasun handiko ezer izen danik, nik dakiten puntura arte behintzat, ez dau Goikok berak behintzat holako ezer eitzen, isilien eitzen ez badabe behintzat ni ez naz enterau. Figura horren falta somatzen dek? Bueno, nik, faltan, somatutena da, pixkat, zirkuitu honetan sartute dauzenetatik kanporako lotura bat, ez? Oin badakigu zirkuituen Atain sartuko dala, López erretiratzen dabelako, bueno, nik nireiritzisek daukaz eta pentsetot aurten Winterra jokatzen dauzen 8 atzelarixetatik hurrengo urtean igual bost o sei egongo diela geixenez, geixa ez, eta zein sartuko dan pentsetan hasten hazenien, ez dakit zein sartuko daben, aukeratuko dabe bat okurritzeakoena, baina hor, prozesu bat eitxe komeni da. Entrenamentu batzuk, edo ez dakit igual, nik, bigarren, hirugarren urtean esan, baina, joe, Winterra holako exitu eukitzen daben txapelketa bat izen da, eta, partidu bateko jaialdi egiten diren, ba, egin daigun, aunque sea set bateko, txapelketa bat, ba, ez dakit sub-23 bat, edo etorkizuneko pelotari batzuk, ba, aukeratu, ba, pixkat prestatzen joaten nahi zuzenak, edo holako zozer, ez, behintzat lotura hori, ez, azkenien, horra salto egiteko goikoko, bueno, esaten dabe goikok aukeratu bizaitzule, baina, bueno, enpresiek aukeratu bizaitzu, eta de repente jartzen zaitxue hor, venga, bizer jokatu dizu, Erkiagan kontra. Nik uste dut hor adaptazio fase bat egotie komeni dala, baina ez dakit, euren planetan sartzen dan. Labur, labur, Antxon, zestaren bilakaera karbonozko horren aztarnarik baditugu edo Nik ez. Isilpean, ba. Nik ez daukat. Pakito, gogoeta onak Antxonenak hor badago lana gogotikan egin beharrekoa. Bai, handia. Handia. Handia, arlo guztietan, baina, nik uste dut zesta punta hauan, nun zegoen, da non dagon, olatu honekin da hau, ze trantsizio une batien gaudela, trantsizio momentu batien gaudela, eta, Bai, baina, Pakito, barkatu moztia, bestela ahaztu ingo zait, baina neri kezkatu ez naiz esango hitzak kezkatu, baina atentzioa deitu dit Antxonek esan duna, Zigorri esan zionia, Zigor nik ja, ba, ez dut jarraituko, eta, bale, eskerrik asko. Ez litzateke normalena, bueno, norbaitek, eta ez Gure aurrian, gure tertuliakide delako Antxon, nik uste dut gaur egun gutxi egongo diala ezta puntaren inguruan hainbeste arlo ukitu dutenek. Beraz, holako figurak ez baditugu aintzat hartzen, progresioak nekez egingo du, eta bai, ni naiz lehenengoa edo hortxe nabil esateko nun geunden da nun gaude, baina nun gaude eta zer egin behar dan, eta aurrera egin behar da, ez du balio, ez, eske, orain dela 5 urte, kanposantuan de geunden denok, ez, zea, funeral batian. Bueno, urrats batzuk ere, eta horregatikan, atentzioa deitu dit eta esan beharra nakan. Pakito, jarraituko dugu, hausteak baditugu aurrian, bertsoarekin bukatu Bai, nik ez dakit egin trantsizioa eta prekaritatea bat, eta Antxonek esan duen bezala, balantze bat egitea, balantzea ekonomikoa bakarrik ez, funtzionamentuarena, horiek hobetzeko, beti hobetzeko, eta ideiak hartzeko. Osea, nik pilotari hoi asko idi, bas, ideiak, beraien, errespetagarriak denenak, batzuekin ados egon naiteke, beste batzuekin ez, eta errespetagarria. Eta prekaritatean barnean, pixka bat, igual luzatu ingo naiz, ez dakit, denbora badut. Beste batek utziko dut, Bai, denbora badut, bestela luzatu igual ingo Bai, luzatu ingo gea, eta Bai. badakago denbora izango ditugu saioak, baina, Bai. Pakito, ezinbestekoa hire bertsoa. Bueno. Berritxuk zesta puntan, galanta historia, galanta historia. Pilotari mordo bat, baita ta pilotari ohia. Praktikatuz gogotik, baita teoria, horrek ematen dio, bai kategoria. Orain ere badute ona harrobia. Orain ere badute ona harrobia. Bejo dikela, Pakito. Antxon, Eskerrik asko. Berritsuko harrobikoa haiz? Ni bai, ni oso, Markinen, urten bat edo eban oso txikitan, baina orduen Markineko eskolie ez zebilen bat fin, eta ni ez dakit 11, 12 urtekin ja Berritxura joan nintzen. Berritsuko Herri artekoe Berritsutik jokatu dut, así que bai, harrobik. Berritsuko harribitxia, esango nuke. Antxon, mila esker hire denborarenegatikan. Bai, ez da ezer. Eta segi hor lanean, handik Bueno, edo hemenik. Ahal duguna egingo dugu. Pakito, Bai. Izan ongi hurrengo astean edo elkarren berri izango Eskerrik asko eta berdin, plazer bat eta ondo izan, mutilak. Venga, agur denoi, bai, Venga, agur, agur, bai, agur. Aio, aio.